Bueno, gaur hartu duguna Laudioko umeen endabiziko txapelketa izan da. Eta bueno, orain dela urte bat ez genuen rokodroma hemen Laudio, eta kapazak izan gara urte baten rokodroma ez ezik umeen eskola talde bat eukitzea. Horregatik oso pozik gaude, gure helburuetariko bat da herritarrei eskalada hurbiltzea eta batez ere umeei, ez? Eta guretzako hori ilusioz beteriko proiektua izan da, eta gaur hau ikusten, enbestu ume hemen ikusten, 74 parte hartzaile eta eskolako 54 ume ikustean, guk oso pozik gaude. Bueno, txapelketa goizean umei zuzenduta dago, umeentzako gauzekin, opariekin, luntz bat egingo dugu, eta gero arratzaldean nagusientzako ordua izango da. Eta nagusientzako bloke pila bat egin ditugu, bloke biguna, bloke gogorrak, atzetik lan handia egonda, eta gero luntz herrikoi bat prestatu dugu ere, 5:00 6:00 Eta ere oso pozik gaude, jende asko etorriko da, erreserban jende asko geratu da, eta guretzako egindako lan guztia hemen gaur ikustean oso pozgarria da.